Ave Maria Anderia, grazia oroz betia, jenkoaren ama birgen berak ordenatuia. Zeru eta lur ororen eregina dignia, bekatoren advokata eta konfortaria. Nizu gana niatorkezu bekatore handia, karioki otoizera zu sakistan balia. Digne espanaiz aipazera zure izein zainduia, ez jitera aintzinera zeren bainiz zatzuia. Miserikordiaz bete ziren andere handia, enazazula otoi iraiz eta ez menosprezia. Zuk gibela badidazu elaz ama estia, ordu hartan diakusazut galdu nere buruia. Hanbat nuzu gauza orotan ni bertute gabia, oren oroz bekatutan nabilena galduia. Eta beti erratiua nola ardi itxuzia, mundu unek aragiak beti engainatuia. Zu baizira grazia ororen ama eta iturburuia, bertute eta on guzien tesorera handia. Egundano bekatutan makulatu gabia, bertutetan segizeko egidazu grazia. Zutan dago bekatoren remedio guzia, esperantza osagarri eta saluamenduia. Zuk gibela demasuna nola baita galduia, zure gomendioan dena alaber da salbuia. Jenkoak zuri eman dizi potestate handia, haren ama ziren gero ama ere maitia. Zeru eta lur orotan duzun hanbat balia, zer zuk galde baitagizu, den konplitu guzia.